Gipuzkoak garraioetarako txartel bateratua izatea gero eta hurbilago dago. Garraioaren lurralde agintaritzaren ezaketari esker izango da errealitate hau. Bere helburua lurraldean garraio sare bakarra osoa eta iraunkorra sustatzea da. Garraio bideak antolatzea eta tarifak beteratzea izango du beraz zeregin nagusia. Hau da, Euskotrenek, Lurralde Busek, Renfek, Donosti Busek, Irun Busek eta bar koordinatuan lan egin dezaten ahaleginduko gara. Konpainia horiek gainera bidaia txartela internet bidez erosteko tresna informatibo bat ezartzeko asmotan dabiltza. Gipuzkoako mugikortasunaren atari bat sortuko da. Honek besteak beste, planifikatzaile bat edukiko du, lurralde kooperadore nagusien datuak, ibilbideak, ordutegiak eta mapak bilduko dituena.